Beste bi apustu oso famatuak izan zirenak, Gallastegiren kontra egindakoak izan ziren, ez? Bate Ibarren, eta bai, bestea... Lehen ikusitunak, bai. Malauterriko kuiku egin, amorte kuiku egin. Oiek, bata Ibarren jokatu zenuten, eta handik hilabetera gutxi gora bera, beste Azpeitian, ez? Azpeitian, eta Azpeitiko plazako hartan gainera, oso okerezpa naiz, ik 188 kiloko kubikoa erabiluan. Egon pixkat, hoi izan politia. Nik Ibarren, jokua jokatzeko junitzen, oza, lehen da biziko bide duen etxun, nire preparoria, hoxe bai, zaku, irik egin da proban ba, ba, gero ikusiko dugu behar bada hor proban azaltzen danean. Eta akertxe Angel. Berdin gilo torrumatxeak inda itzeitea. Nik, etorrezal hor, bat, uzatik negin jokatzeko etzeko la bilurik. Zatik eta, bueno, bota jo diruak, zainalia, urgu nian, ohi minegro osatzeko. Da, nik diruik ez. Diruik ez gara jartan, eh? Estu asuna zer diran. Ordu nik honetan, katelu, Josemai katelu, iretako, pasarretako zonantia, Ibarren bizizan, hiltzan, gizakua. Eta, diru eman zen. Nei pa faltan norrun, azte bete, hola, apustu jotzu ba, malo, arro terriko arrezikin, egun dela eta bat kiloko arrezikin. Na, gizona, seguru gehatzearen, egun baserri eman, eta jason izkon, pues, iru lau harri. Amar horro terriko guiko, ja, perpautan zen. Diru horren garantia bezala, ez? Bai, ba. Eta entzak izola zorau. Da, juntzat da, danai, aiba, danai ezatea. Bueno, urtainen jartzei garrila nahi duen beste, eta nahi duen bezala, eta, ba. Eta dirua, zehon, egun bosti, por zarantea bezala, nahi kontra, da, gamin osoan bestaldea. Da, nahi orduan, egun, bueno, hau ingo iba alrebez. Nik bat gutxo jaso beha, baina, da, apustu galdut, baina, dirua irazi. Da, ez da existen. Ez berdegi jok, ez horma etxeak, eta ez darra ez egin duzu, jo ziren, ez da egin, ez da ez nien jorke. Bueno, maitzan bilan, zan apustua. Da, jungi ahi barra, da hartu itxut. Plaza Tolozeran, Zezerak, Otean lekuan, barru, hartu itxut. Da, bueno, hau ziok, nago ez unego zilua, olaek. Gari mendigan, irumia izan digita. Bueno, jokau oinezko. Egon plaza. Plaza eta nun da, jasoro joan behatzi bale, da binulo. Zamaik jaso baina, binulo. Ba, bitxarrak bai. Da bigarrak ditian, beste behatzi, mesortzi. Da beste gaizetek jaso joan, zean behatzi ustat, bitantan. Bai. Da gio, urmaetxeak, usibai urmaetxeak, ja, kompratitu ikusitzu nian egin jazertzen, zan zian usibai, digo, usibai, negiri zorra bazagoat eta hau ordein du berrazagat. Eta handi gau minak egon bigarra apustu itea. Azpitira. Azpitira. Nik hartu nuen arru erdi bat gehiago, ozera, malauterrikoan hartu behar dira maustekoa, eta justu gaizte difuntua lehen gara egin. Hola zan apustua. Bueno, gero gara hartan beste apustulari asko bat zeuen, agerretarrak esate baterako. Gaina agerre, Luizena, ire maixu izana momentu batean, ez? Erakusle edo izan dakoa. Bai, Luiz, esan zen, gaizte egin lehenengo apustuan. Egon zuen ekin. Nik enagala, enagala, gaina, konozimentu ikan, arre egin ibiltzeko hartien, motio eskorra. Eta agarra etorri zen nahi agustia. Da, agarra egin nio segula jauzten. Bere aurrean segula ez. Eba, segula ez. Gaur etxerun egin entrenamentu eta bihar etxerun poxo bai zaku egin. Zaku horret egin. Eta agarra juntan plaza, Ibarra, ni harri duzten ikusi behar zian. Zema jasotz zituen ikusi gabe? Ez, ez. Jasotz zuen ere ikusi gabe? Eba. Da, ja bestua joti gara hartzen du nian, ja plaza harri duztea, atian, zai. Osmanuel, oan dione, inusentio hartu erra nauk, beha espetiko azetorri, nego ez duiz, inusentio zeigian, oinkuzko geha. Bueno,
Besteak endainetarrak, Pascual Soro, Murgil, Irolegi, bueno, koñadua, Irolegi, ire arrebarekin izkontu da, Mendizabaldarrak, ze mozko harri jasotaliak izan dira horietanak ire ustez? Endainetesta izan sekularen zeiona. Arri, kilo asko asoitu eta arri, baina, ez da izan baina arri zeiona. Irolegi segi izan mazu, baina Irolegi pasatzekon, Mendizabal, Martin Mendizabal izala, alperra. Ah, bai. Da, hor arria jautzeko, da iztu zuen etortzea dian, da petxua bat izan dian, ezpa sartzen beleko da. Gio ez da, ez tolan ikan. Eta nahiko nago hori pasatzekon, alperra. Alperra. Hemen nahi zuzen, idiproba batean ikusten dugu, Jose Manuel Ibar Urtain hor elkarrizketa bat egiten ari zaizkio. Eta idiproban ere, gero ere bai, oraindik ere idiproban inoiz idipareak izan dituk eta idiproban segitu ere bai. Bi idipareak biturik. Zer da hobe, animaliei lana erainar zizia, lan horberak egitea? Bueno, beste lana erainzia hobia. Hobia beti ere. Bai, norbe egitea ino. Bai, behar bada ofizio zailagoa ere bai, ez? Bai, baita. Porque lana egitea da errezo aintzio baino. Momentu askotan bai, eta batez ere lana egin behar duen edo agindu behar zaion hori egile txarra baldin bada. Hori da. Hori da, hemen ikusten dugu Trinidadeko plazan. Legoia eta... Legoia, bai. Segur, ja. Bai. Zien beti nire... Nire... Idien zaitzaileak, ez? Bala, bala. Bueno, hauek izan dugun bezala, Jose Manuel Garai batean, Jose Manuel Ibar Urtaini oroitzapen asko ekartzen dizkioten irudia dira zalantzarik gabe. Baduk ez, zera hori horrela bilotzean Garai haietako maitemin hori ez? Horrek txe ikusten dugu Urtain, hor da Jose Manuel. Dugu gabe ni... Afizio, gotibuz jorgina zeritzen, eta nik gondigan... Zainetan. Zainetan, hori dagoetik. Zatea bezala, iritia ez da jaiotza lekukua, jaten lekukua. Jaten lekukua baizik. Bueno, zuen aitazana ere horrelakoa zanez? Zuek urtaindarrok handik ikasitzen dute batez ere. Guaino gehiago gainean handian. Guaino gehiago. Zuek pelotari bat bazerate, arraunlari bat ere bai, beste harri jasotzaile bat ere bai. Hau da, urtaindarra beti izan dira, izan zerate indartzuak. Nihiru pelotari bat eta arraunlari bestia. Zuek beti izan zerate indarra asko zeratu izan duzuenak. Bai, ja marru zebe, zei anai eta laguarreba, eta danogia fuertiek eta osasurunak. Arreba ere bai. Eta hizu zen, hemen lehenago ikusi ditugun argazki horiek nik zuen familiari zordizkiot, zuen familiari esker, Urtain familiari esker ikusi al izan ditugu hemen hanbertako tabernatik hartuta. Bueno, baina Jose Manuel, etorri ban 1978 urtea. Eta hain zuzen, San Juan egun batez, harri jasotzea erabatutzi, eta beste ofizio gogor, zail, trake, tramposo batera salto egin behar izan nuen. Bueno, boseoan hasi intzen. Nola izan zen boseoan hasi hori, Jose Manuel?